Kaixo, gu Inguma gara, bideojoko estudio txikitxo bat sortzen ari gara. Ni Imanol naiz diseinatzailea, bera Luismi, programatzailea. Eta bueno, gu berez, gure bidea urte hauetan eta oraindik bada, aplikazioak sortzi izan da, proiektu multimediak, webguneak eta holakoak izan da. Baina oso txikitatikan, biei bideojokoak izugarri gustatu zaizkigu, gehiena munduan. Eta bueno, gu orain dela 10 urte ezagutu ginen, eta hasiera-hasieratik beste pertsona batzuekin ere bai, hasi ginen bideojokoak sortzen. Gure denbora librean, modu amaterrean, lehiaketetara aurkeztuz, hainbat ekitaldietan parte hartuz, eta horrela. Eta bueno, asko ikasi dugu urte hauetan, eta orain azkeneko urtean edo egon gara lanean gaude proiektu batean, oso interesgarria dena. Eta bueno, eta pentsatzen dugu, igual momentua dela benetako joku bat probatzeko aukera eman dela. Eta horretan saituko gara, eta horretik gaude hemen. Eta hori da gure proiektua. Bideojoku bat, zientzia fikziozkoa, ordenagailuentzako eta kontsolentzako pentsatua, eta errealitate virtualari zuzendua. Sí, nuestro videojuego entraría en el que es el sector indie, que es un sector pequeño en el mercado de los videojuegos, que está ampliamente dominado por el llamado AAA, que son los videojuegos de muy alto presupuesto, cuyo único objetivo es rentabilizar su inversión, algo comprensible, ya que invierten mucho dinero en su creación. Cada vez ofrecen más contenido, son videojuegos mucho más largos, y nosotros cada vez tenemos menos tiempo para jugar a videojuegos. Es por esto que queremos ofrecer videojuegos más cortos, pero que a la vez sean muy intensos. Bai, kontua da, azkeneko urtetan, gu gaztetan gineneko publiko hori munduko denbora guztia genuela eta urteekin hunditu gara, eta orain familia dugu, lana dugu, eta egia da, jokalarien sektore batek eskatzen ari dela kalitatezko jokoa nahi dituzte, baina asko ere motzagoak direnak, eta beraien bizitza ritmo berriari asko hobeto egokitzen direnak. Eta gu xede horretara zuzentzen gara, hori da gure publiko xedea. Gutxi gora bera 25, 45 urte tartekoa izango litzateke, eta, azkenean egia da gu sektore horrekin nahiko eroso sentitzen garela, ze gu gara talde horren parte, eta azkenean gure jokoarekin ere pixka publiko xede hori horren atentzio ditu nahi dugu. Bai joku motzago izateagatik, izango duen kalitatearen gatikan, eta ere berreskuratu nahi ditugu pixkat jokoaren evoluzioarekin galdu diren gure garaiko jokoekin eskaintzen diren sentsazio batzuk eta jokatzeko forma batzuk. Baina hori egin nahi dugu gaur egungo evoluzioa kontutan hartuz eta teknologia berriak kontutan hartuz ere bai. Sí, somos conscientes de que la tecnología avanza a pasos agigantados y tecnologías como la realidad virtual está cada vez más presente en el mundo de los videojuegos. Hay empresas como Valve o Sony que están invirtiendo muchísimos recursos en esta tecnología y creando videojuegos para ella. Lo que sí es cierto es que estos videojuegos se centran más en enseñar las bondades que tiene la propia tecnología que en lo que es un videojuego en sí. Y nosotros precisamente lo que queremos hacer es un videojuego que utilice esta tecnología y no lo contrario. Bai, gainera, konturatu gaur egun, gainera, realitate virtualean inbertsio egiten ari dira, baina egia da katalogoa oraindik oso motza dela, oso joku gutxi daudela. Eta aukera polita da hor sartzeko. Sartu merkatu berri batean, non oraindik oferta eskaintza ez daen oso handia, eta guk hori aprobetxatu nahi dugu, ze gure proiektua gainera oso ondo egokitzen da realitate virtualera. Eta orduan, justo orain gure urte bat eta gero, historia sortu dugu, mekanika kontzeptualki sortu dugu, eta esan dezagun lan kontzeptualia guztia sortua dagoela. Eta justo orain prototipoakin hasi behar ginela. Eta ikusita beka hau benetan primeran entortzen zaigu, justo momentuan harrapatzen gaitu. Ze prototipoa sortu behar dugu ikusteko, gure ideia guzti horiek bideragarriak diren ikusteko, eta benetan gure irudimenean gauzak funtzionatzen duten moduan, errealitatean funtzionatzen duten ikusi nahi dugu. Eta bakarrik eskertu entzuteagatik, txapa guzti hau, eta eskertu aukera hauek sortzeagatik, guk gure lanak
aurrera ateratzeko erraztasunak ematen digutarako. Mila esker eta, bueno, ikusiko gara. Bai, jaio.